Naiz irratian, bigarren kafea. Hasi dugu hilabete berri bat urria, lastaia, urrieta, bildil, urriaren bia da gaurkoa, baina zuen baimenarekin atzoko egunera bidaiatuko dugu. Izan ere, urriaren bata kafearen mundu eguna da. Atzo ezin izan genuen zuekin ospatu, baina bigarren kafea izeneko saio batek ezin du kafearen mundu eguna ahaztu. Beraz, atzoko partez, zorionak kafezale guztiei. Oskorriren furra-furra, kortaturen makurtu gabe, berritxarraken biziraun, Mikel Urdangarinen gaueko 12ak, Kerobiaren izan ere, Mizeren laino ilunak, horiek guztiak jar genitzake denek aipatzen baitute kafea, baina guk, betiko lez, Javier Muguru zentzungo dugu. Zamponok besterik izanez, beharrezanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezake. Baina joan zen igandea, iratzargaioa entzun dugu, eta astelena da. Beraz, gaurko eguna zer? Gaur urriak 2 arkitekturaren mundu eguna da. Urtero, urriko lehenengo astelenean ospatzen da egun hau, 1985 geroztik. Nazioarteko arkitektoen elkarteak gai bat aukeratzen du urtero. Eta gaurkoa arkitektura komunitateak eraikitzeko da. Honekin, arkitekturak bizitza komunitario bideragarriak sortzeko duen gaitasun azpimarratu nahi dute. Hemen du arkitekturari buruzko albiste bat. Asteburu honetan esfera eraikinak ateak zabaldu ditu. Las Vegas hirian dagoen eraikin hau munduko esfera formako eraikin handiena da. 112 metro garai eta 157 metro zabal ditu. Eta LED pantaiekin estali dute oso-osorik. Kontzertuak eta kirol hitzorduak egiteko. Iutxu taldeak estreinatu du asteburu honetan, eta egia esan irudiak ikusgarriak dira. Kontzertu bat baino, esperientzia teknologiko inmersiboa dela esan genezake. Pantaia gehiagitxo agian. And I'm waiting for you, with or without you, with or without you, I can't live, with or without you. Kontzertu batzuk eraikin barruetan eta besteak kanpoan. Atzo ospatu zen Errenteria Oreretan kilometroak festa. Herriola lelopean egun beteko egitaraua prestatu zuen Orereta ikastolak. Kukai eta Erintzantza taldearen ikuskizunak, aurrentzat puzgarriak eta tailerra ezberdinak egin zituzten eguraldi ederrak lagunduta. Baita hainbat kontzertu ere. Willis Drummond, DJ Bull, Trilita, Dupla, Gozategi eta nola ez, Janus Lester berak egin baitu aurtengo festaren abestia. Turburua ideak, aro berrien atean, zure zurrunbiloetan, gazia eta gozoa, gogorarazi diguzu, hor dagoela itxasoa. Bera gora nola nora, herriola, kilometroz, itxasora, herriora, euskara. Oso momentu berezia izan zen atzo abesti hau abestu zutenean, kantatu zutenean, aur gazte eta jende pilo bat kantua abesten aritu zenean. Nik uste aur asko horren zaizu dela kontzertu guztian zehar eta momentua guapo ontzan. Baina dena ez da ospakizuna izan asteburu honetan. Aitor Zelaia eta Galder Barbado atxilotu zituzten larunbatean Gasteizen. Irailaren 15ean jaso zuten espetxeratzea agindua gaztek eta ordutik izan dira kartzelan sartzeko arriskuan. Gobernu militarreko balkoiera atera ziren bi gazteak eta han bertan atxilotu zituzten. Oihu artean agurtu zituzten bertaratu ziren 100 lagunek. Gainera, tentsioniak izan ziren agenten eta elkarretaratuen artean.
2019ko otsailaren 7an atxilotu zituzten gazteak material lehergarriak zituen bidoi bat gordetzea egotzita, eta ia 6 hilabete igaro zituzten espetxean. Hortik 2 urtetara 2021ko otsailean Espainiako Auzitegi Nazionalak epaia eman zuen. 4 urteko kartzela zigorra, urtebeteko zaintzapeko askatasuna eta 10 urteko inhabilitazioa ezarri zien. Ezin hobeto azaltzen du gertatutako hau 1988ko bertso jaialdi batean Andoni Egainak botatako bertso hauek. Herri bat izan nahi degulako, indar bortitzez jazarri, eta gainera handikan kanpo, kriminal fama ezarri, etxipenean kulunkatzeko, gogoa daukagu sarri, ila lurpean egonagatik, baietz laister zutik jarri, bizi naia da giltzarri. Bada, gaurko egunez jaiozen Andoni Egaina bertsolari handia. Tira, bertsolaria eta euskal idazlea. 4 aldiz irabazi du Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia, 4ak jarraian 93, 97, 2001 eta 2005. Beste inork ez du halakorik lortu oraindik. Gainera, Euskal Filologian lizentziatua euskaltzain urgazlea da. 5 urtez Euskal Herriko bertsozale elkartearen ikerketa arloko arduraduna izan zen eta bertsolaritzari egindako ekarpenak txalogarriak dira. Itziarren, 1981ko irailean salegi jatetxeko ezkontza batean abestu zuen lehenengo aldiz Andoni Egainak. Eta 2009an agurtu zituen txapelketak, ibilbide luze baten ostean. Hauxe izan zen agurra. Maialen zorionak, tokatzen zaizun antzera, adiskide eta bersolari, ezin hobea baizera. Zure baimenarekin noan, elkartea aipatzera, gaurre lanean zenbat jende, asko bolondrez gainera. Nik erabakia hartu dut, hemendikan 4 urtera, naiz diferentzia badagon, egon geiztetik geistera. Ni oso arro pasako naiz, naturala horixe da. Behien aulkiak aipatzetik, behian aulkiak jartzera. Behian aulkiak jartzera. Ba, bere ibilbidean eserleku asko bete zituen beste artista bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez hiltzen Tom Petty 2007an musikari, abeslari, konpositore, ekoizle eta multi-instrumentista estatu batuarra. Ezaguna Tom Petty and the Heartbreakers taldearen buru izan zelako, eta 1980ko hamarkadaren amaieran The Traveling Wilburys super taldearen sortzailetako bat izan zelako. Ba, bere garaikida den beste abeslari baten urte betetze eguna da. Gaurko egunez jaizan Sting, britainiar musikaria, The Police taldeko ahotsa. Upon the fields of barley, you'll forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold. So she took her love for to gaze a while upon the fields of barley.
Ba, egitarau mardula izan dute asteburu honetan Erreka Lehor auzoan, baina ez dut uste estin gonbidatu dutenik. Josune Bele de Mendizabale kontatuko digu, ea zer gertatu den Gasteizen egun hauetan. Eta Murgian ere izan omen da, Abel Etzain eta nekazariekin bere abentura eta desbenturak kontatu beharko dizkigu. Eta bera festarik festa zebien bitartean, esan bezala asko kilometroak festan egon ziren, parte hartzaileen balorazio entzungo du. Esti Marquez, Janus, Dupla, ea zer moduzko esperientzia izan den beraientzat. Eta Kaitz Sarasolak gure basozainak, basoaren inguruan hitz egingo digu, zer da basoa eta zer ez da basoa. Basoa dela uste duguna zer da ba? Natura, agien? Ba, galdera asko erantzuteko, gaur astelena abiatzeko, astea abiatzeko, eta nola baita esatearren urria berare abiatzeko. Urriak biditu gaur eta astelena da. Gora bihotzak ongietorri, bigarren kafera naiz irratira. Zuekin atzo aurrei txokolatezko izozkiak eman ez izkien emakumea. June Romateti bargunen lotxagabea. Egunon sentitzen dut. Nola gortu zitzaizuen bat txokolatezko helatua? Ez dakit baino jogurozkoak sobrantzu duen. Eta gaztarenak ja. Bueno, Gaur gure koreografiaren lehen bi pausuak gutxienik irentsi dituen emakumea, eta hori gaur goizean gaietak erostera. Joan dela pareko dendara, goiuri ez eizarandi egunon. Ezke gaietaik ez naute esnatu kontrakoa. Uste dut kloroformoa daukatela edo horrelako zerbait. Izu bai, kloroform. Eta izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 635 garrena du, urriak 2, goizak 10 eta 20 minutu izango ditu, hemendik 50 segundutara. Tira, 10 eta 19 dira, eta gu hemen 3 prest zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eta Gartxotun zainek idatzi dugu, Janus onena eta gozategik hit guzti jozizkin, esa honikek. Eske, hitak jo besterik ezin dira egin, ez da? June Romateti barguren. Zein zuen maite duta? Barkatu, aipatzekoa hemen Gartxotek aipatu dizuna dela despedido. Olako txiste txerrak egitea. Baino, beste lankide batek ere idatzi digu, ufa! Ez da Julen izan, bai, eta esan diot, Julen onartu gustatu intzaik, eta erantzun du, oideko kerrena. Aste hori guzti alkarrekin, pasado Julen eta biok, eta txiste tarterako, tarte, gehiegi izan du. Bai. They just want my love and my energy. You can't talk no shit without penalties. Romatet, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta da, bueno, naiz eta sarreran konturatu naizen Andoniren agurrarekin maite ditutela bertso batez ere finaletan gertatzen diren agur berezi horiek baditutelako pare bat beti buruan eta beti unkitzen naizen zuteagoan. Nire maite duta zijoan lotuta zuk ni, aurkezteko erabilidezunarekin, eta da aurrek duten, ez dakit nola esan, insistentzia hori gauzak ulertzen ez dituztenean. Naiz eta batzutan gurasoentzat edo zaintzaientzat izan daiteke, buru hauste txiki bat,
atzo ni izozkiak banatzen ari nintzela, aipatu ez dela, txokolatea oso goiz bukatu zen. Izozkiak banatzen ari zinen kilometrotan. Kilometrotan. Bolondrez gisa hartu nuen. Ez lekeitioko kaleetan barrena hitzakiri gabe jendeari izozkia banatzen. Bueno, ez, testu inguru pixkat igual. Bai, behartzuen. Ondo zuen, bai. Hortan ari nintzen ni lagun batekin, eta txokolatezko izozkiak oso goiz bukatu ziren postu guztietan. Eta gu ginen aurren gunean. Eta noski aurrek beti txokolatea nahi zuten. Eta aur batek baina gehiago eukizituen diskusioak bere gurasoekin, nik txokolatezkoa nahi dut, baina bukatu da, baina nik txokolatezkoa nahi dut, eta horrela sartzen ziren bukle batean, gurasoak konbentzitzen zuen arte, baina zuri limoia asko gustatzen zaizu, eta batean umeak, bai, nahi limoia bai, edo jogurra, baina txokolatearena izan zen izugarria zenbat umek eukizituzten eztabaidak gurasoekin behaiek txokolatea nahi zutelako. To my head, I don't care, I paint the town red. Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. Goiuri ez Zarandia, zuk aukeratu duzun kantua amaitu aurretik, zein da zure maite duta? Daukat maite dut ez bat eta maite dut bat. Orduan, egingo dut kantua bukatu horretik maite duta esango dut, eta inigo konta dezazuntzuk gero zure, eta gero ni itzuliko naiz. Txandaka. Nik maite dut festa daukat, Nik bai. Aste buruan pilatu ditut hemen WhatsAppen nera autotalde honetan. Baina abestia bukatzen ari da, ez da? Orduan, abestia bukatu horretik... Luzatu izutu, indizu pixkaina painizu. Baina painiazu, bale. Nire lehenengo maite duta, egoneko lehenengo maite duta da, asko kritikatzen dute TikTok, nien naiz TikTok erabiltzaia bereziki, baina, entzuten ditorez, gazteak burua galduta dabiltzala, eta TikToken ez dagoela ezer interesgarririk, eta dantzak eta txorakeriak besterik ez direla, eta batzuetan nik ere pentsatu izan dut hori. Baina, aitortu behar dizut, batzuetan TikToki esker eta gero TikToketik Instagramera edukiak igotzen dituztenei esker, abesti batzuk deskuritzen ditu dela eta gustatzen zaizki dela, eta doiakaten Paint the Town Red abesti honen kasua hori dela, nik doiakaten diskoa enuen entzun da, beraz abesti hau enuen ezagutzen, baina ezagutu dut TikToken ospetxo egin delako, eta izu hori ere bada abestiak deskuritzeko modu bat, eta ongi etorria izan da dia. Nik esan da bezala gauza asko bildu ditut, bat biharko daukat gorreta, Julen hemen dagoenean kontatzeko, oso momento graziosoa iritu zizteiralako. Pentsa, zenbat, kasi kontatzera ninduala, baina ez biharko gorteko. Bihar. Baina atzo, Josu Erbiti bateria joleak, artean ez dakit, Ola Jaintzi arte, Esti Marquez, eta beste bat proiekturekin jotzen duen bateria joleak, inoiz zentralizatu genuen, Udaberria, Iker Laurobaren diskoa grabatu, eta Udaberria kantuan kajak zuen sonido berezi hori, eta aipatzeko, eta arekin aspaldi egon gabe, eta gurtu ginen, da zemuz, eta beste, eta goizetik, hemen, bai, da, ez da izu ze pasazeian kontatu zigun. Batzo alarma jartzen hasi, eta alarma jartzen ari nintzela, nonbait lo hartu nun, eta gaur goizean esnatu nahi zazpiter ditan, eta bere zazpitan esnatu nahi non da, margena bazun, baino, justu xamari bilizala goizetik, eta antxe bilizan kontatzen. Eta ziren, niri askotan gertatzen zait, alarma jartzen ari nahi zen horretan, lo hartzea, baino ez behin eta bitan, 4 aldiz saiakera berean. Eta horren, inguruan, ez da, Julen ere bazegoen, edo, eske neire hori, bai, da, horren kontatu nintzen, uste nula zerbait zela, nerea, ez, en plan, alarma jartzearekin neuken olako movida, ez dakit, hipnotiko bat, eta nonbait nahiko ohikoa da. Neri gertatu izan zen. Eta horrein, ez dakit zergatik, honek azalpen bat izan behar du, ez dakit, 4 aldiz saiatzen ze alarma bera jartzen da ez du jartzen. Nik ez dut euki gaur gauean alarmarekin, eukidetena izan da konbertsazio bat, ez naizena gogoratzen gaur goizean, baino alarmarenak asko pasa zaizkit. Ja, zuloko hartzez alarma jartzen goiuri? Gauro. Bai, eta nola orain arte naiz konturatu, hau denoi pasatzen zaigun zerbait dela. Gauero, alarma jartzen, lokartu, gauero. Eta batzuetan, batean, goizeko lauetan, pije egiteko esnatu eta pentsatu, alarma azkenean jarriko nuen edo ez? Eta orduan jarri. Nik horregatik egunerokoa jarrita daukat. Egunero jotzeko ordu berean eta horrela salbatzen. Hori bai, baina ordu aldaketa bat badago zure egunerokoan. Hor ja beti lortzet. Gauza esan bizet, kenduta aurrekoa ostirala ez aurrekoa, zinemaldiaren estreineko hori, xisko indan egola bezperan nolako lorik egin eta liatu inun.
logo jartu nintzen, gaur ere, eta xisko egin da, asteburu guztian, ez da egit, 16 ordu lanen ibili gara larun bat eta igandean kilometrotan, eta soinu ekipoak eta jarri, eta, bueno, mila kontutan horre musikariekin bueltaka, eta hala eta guztiz ere, neuken iratzargaioa jarrita, eta hori baino 15 minutu lehenago, tak, esnatu naiz. Eta gauza hona da, uste dut adinarekin lotuta dagoen zerbait dela. Bai, gaztaroan gehiago lo gehiago egiten da. Gero zarra gehala, eta june sartzen da nirekin. Bueno, a ver, atzo june, helatuak saltzen egontzarako ja, txikituta zegon, ezin, bizitzai buelta eman. Ni hildanean. Ni hildanean. Horretik. Lau ordontzan helatuak saltzen eskaue, Goiuri, etzazu pentsatu... Goizeko zazpiterditatik... Etzazu pentsatu herriko plazapeak montatu zunik, Barkatu, ikusi zen nola ikurriña erraldoi bat ezakit argazkitan ikusi zuten. Bai, ze ona, goizeko ordu txikitan ez, goizean goiz, Aitor Zorzanok bializian argazki bat. Testu ingururik gabe, ikurriña erraldoi bat, bueno, torriko da, ondoren testu ingurua, eta testu ingurua Aitorrek etzian, baino June Romatetek bai. Ez du, ze ekosistema eta jendarte jatorra daukazuen. Bai, oso, aspalitza hautzen dut, horretako jendea, baina, bueno, horrelako bi egunan tope pasata gero, gehiago ezagutzen da herri bat, eta asko guztu ditzaidan, batez ere, atzo bezalako egun batean euskalduntasunean, eta militantzia hortan da bilen jendearen, jendarte horren jarrera, bai, oso... Noski beren nagea. Bueno. Hemen betito lesateresa, eske berereta oso polita da. Bai. Eizu eta beste gauza bat. Goiuri barkatu, Ez, ni isilik nago. Ni ari nintzen pentsatzen nahiago dudala jogurrezko izozkia, txokolatezkoa baino. Egia esan. Jogurrezko izozkia gauza oso osoa da. Oso osoa da. Esan barra daukagu. Oso osoa da. Esan barra, nun, momentu bat. Atzo konturatu nintzen, norbait gerranterin pentsatuko du, joda, sensio zartan zabiltza. Marea gora eta marea bera bizizaretela. Zer? Bai, ibaia. Bai. Marean ere eginpean dago, baina ikarakarri. Olatuak egoten dira, surfe egiten da, batzuk surfe egiten dute. Herriola. Noski. Bai. Dena lotu nuen. Bueno, Goiurik ere maite dut. Bai, Goiurik zena zure bueltako maite duta. Baina, jarri musika pixka bat inigo. Ez que beste laula, beste lehena da, eta gaude musika gabe. Nahi gabe, hau etorri zait. Ez du nik aukeratu, baina hau dator. I feel like falling in love. Bueno, gora horeretako olatuak eta Maria gora eta Maria bera bizi den herria, baina Goiuri zuk bota duzu maite dut ta. Bat. Bai, beste bat daukazu. Daukat. Eza. Maite dut eza, baina beste maite dut bat ere badaukat. Venga, maite dut festa, baina olago batean... Vale, beste maite duta, baina albistea jendearen zat. Guain dela 2 ordu, Beyoncék iragarri duelako... Beretan ari zea? Zer, egia da? Zuk bota duzu abestia beraz. Bai, noski. Kabaramos! Flipatzen ari nintzen. Servidoriak hause jarri du, eta ni, bueno, bagoazonekin, eta, bale, zan kasualitatea. Ni izan naiz. Duela 2 ordu, Beyoncék iragarri du, bere bira historiko honen pelikula egingo dutela, eta pelikula zinema aretoetan estrenatuko dela. Pelikula bat izango alitze zela, eta asko gustatu zait albistea, ze 56 kontzertu gustat eskaini dituela Beyoncék munduan zehar, azken bira honetan, Renaissance Tour bira honetan, eta banik erabaki nuen bere garaian kontzertura ez joatea garestia zelako, eta aurreztu egin behar nuen, eta ez da unea juteko, eta ordutik egunero damuntu naiz, pentsatzen dudalako, bai, garestia zen, baina eske esperientzia bada, eta hau ez da sekula errepikatuko, eta Beyoncé da, eta izan da historiako emakume batek egin duen birarik arrakastatxoena alderdi ekonomikoari begiratuta. Marka guztiak hautsi ditu. Eta berdun pentsatzen hon, eta nien nintzen eske orain 100 piko euro horiekin, ez da inbesteko desberdintasuna. Baina, total, gaur duela 2 ordu esan dutela, pelikula zinemaretoetan estrenatuko dela urtarrilean, nire urtebetitzaren egunean uste dut, eta hartuan, superpozik nahola. Zu Beyoncé euskalduna izanik, ez zaizuzte konbidatzen mobidara? Zain nago. Zaitu. Guain dela 2 ordu esan dute, hau gertatuko dela, pentsatzen dut, gopidapenak jaso, antolatu, alfombra gorrian ere etxetik zinemaretoraino jarri, gauza horiek gerora iritsiko direla. Bueno, edo ez dakigu.
Eskerrik asko, majo. Bai, ez hona dantzen zelako lagunak eukitzea. Josune Berez Mendizabal, egunon, astelenon, Gasteizera goaz, maite dut, Josune, hola, bizi-bizian? Bizi-bizian, begira, duela hilabete eskas ezagutu nituen batzuk, pertsona batzuk hor nunbait, lan kontuen bidez eta olako gauzak, eta derrepentean duela astebete nik uste dut jaso nuela olako WhatsApp bat, en plan de talde baten barruan, nengoela, gorrotatzen ditut WhatsApp taldeak. Baina gero, ikusten, ze izen txatxi, ez? Zeukan oso izen polita. Oso izen polita. Ze izango da, Piraguai, txikoa, oso guai, ez? Aber, ze planazua den. Orduan, bueno, maite minduta, hortik handoa, ez? Esan nuen, bueno, alde batetik, jolin, talde batean ez dut egon nahi gaina, ez dakiz zentzu dien hauek, eta gero konturatu nintzen, eta esan nuen, duela oso gutxi ezagutu ditudan pertsonita batzu dia, eta gonbidatu naute euren kedada marabilloso batera, eta esan nuen, hori oso ederra da. Así que, eskerrik asko jende horri, naiz eta gero ezin joan, baina mila esker. Bueno, gu esperantza mantenduko dugu, orainik azken orduko horik, eta beti dago esperantza. Beti dago, bai. Diego, entzutezu, esan dula ze izen guaia daukan talde horrek. Ez, justu negon hemen musikakin eta ez dakiz zer, eta hori esan aldi Ez tegu ondo bukatuko gorko guna. Hasi baino kerrago ez bukatuko, así que... Josune! Zer modu, zaudete? Erantzari engantzauta jarraituko dugu, ez? Du piraguaiatzeko, edo ez nola izan zen, piraguaiatzeko. Baina konta eguzuz, zertan ibiliza asteburuan, zer da? Bueno, a ber, zuek, esan duzue hor jai eta azoketan eta ibili naizela, bai, baina lanean, june bezala, izoskia banatzen ez, baina nere kasuan, bueno, esatari lanetan Murgiako azoka horretan. Hori da, urtero egiten dana, Zuia Araneko azoka da, abeltzainen azoka, eta bertan dauz, bai nekazariak, bai abeltzainak, bai artisauak, ekoizleak, dana pixkat bertokoa, rebenta dena ez dute onartzen, ze ez da horrela, nahi dute lehenengo sektore hori pixkat indartu eta ikustarazi, eta horri nintzen behorren artean, Euskal Oioak, pintxoa jaten ere bai, Euskal Behiaren aragi goxo-goxua ere jan genuen, eta hortxe ibili ginen, hori atzo igandez, eta bueno, gustora, baina asteburua zela gatu zaidan, eta gaur nabaritzen dut, indar pixkat falta zaidala, bigarren kafea etorreko zait bigarren kafea garrezu, noski. Bai. Bueno, azoka pilo bat, urriarekin batera, azoka desente izan dira. Streamien bidez jarretzen gaituztenok, orain aukera izango dute ikusteko Erdi Aroko azoka Gasteizen izan zena. Bueno, nik ustet, ez naiz oso zalea hauena, baina bai eman nuen bueltatxo bat goizian goiz, eta jendez gainezka zegoen Gasteizko Alde Zaharrean egiten da, eta denetarik dago, denetarik. Hemen ez da artisauak danak ez dira, hori egia esaten badugu. Baina, bueno, hortxe da jendea, eta giro polita zegoenez, paseotxoa eman genuen. Gero dago, impraktikable esaten dena, ze Gasteizko muinoan ordana pilatutata, baina, bueno, hortxe ibili ginen, azoka, hori larun batean, asteburu osoa Gasteizen, Erdi Aroko azoka hori, atzo esan bezala, Murgiakoan, Zuiakoan, eta abisatuko dizuet ere, nahi duenak, aukera daukala, azoka gehiagotara juteko, bihar izan ere, Agurainen ere badago, abeltzainen azoka, eta hor ere, bueno, erakustaldiaz gain, animalien erakustaldiaz gain, badauz lehiaketak, eta oso interesgarria, hemen Araban izugarrizko garrantzia dokana Aguraingo azoka horrek, bihar izango da, lautadan. I'm building my own foundation, yeah. Josunek dio lanean ibili da asteburuan, baina zu lanean ibili zara, baina jan eta ibili eta egon eta
A ber, hitz egiteko bakizue, lehenik eta behin indarrak hartu behar direla, eta gero ere bai, baldin manoa hitz egitea, ez dakitze taloari buruz, lehenik eta behin dastatu beharko dut, ez? Gauza horiek hori kaseta ditzan beti iturria asmatu behar dugu zein den, eta alba da iturria jateko aukera baldin badago, nik behitu, pintxo bat januen. Zure iturriak zea Maritxurenak bezala ematen du, ez da Josune? Ze, iturrira Bartolone bat zutorri? Iturrian zer dago, ardo txuria, bilok edango dugu nahi. Ba, ez pentsa inigo, ibili nintzen hor, garriak jota, baina esaten honen ez, ni formal, hemen elkarrizketa guztia, bestelan trastabilatuko nintzen, eta ez azkenean bai ju nintzela, hori esan behar dizuet, bertan, murgian bazegoen postutxo bat, atabaka jatetxeak banatu zituen pintxo batzuekin, atabaka da, oro Andramariaren santutegia, ez dakit ezagutzen duzuen, Araban ederro da benetan, eta hortxe, atabaka jatetxea zela eta gero esan genuen, gero noragoaz bazkaltzea, aragora junginen, eta primeran, orduan ardo beltza hartu nuen. Jolin, dana zer da hemen, ala? Bai, eta beinan zinela pentsatzen dut. Nik dana kontau. Arkumea, edo txuleta, edo horrelako giroan murgilduko dela. Bai, ederra. Gero batzutan pentsatzen dut. Vegetarianoa beharko nukela, baina gero, berandu, janda, ez? Baina, bueno, oso goxua dana, Oso goxua. Hori lan eta jai esan bezala. Baina, jolin, badauz, gauza asko ospatzeko, nik ez dakit, Hemen izan da pixka zoramena, asteburuan agenda eskuan eta esan. Baina, nora jungo naiz, erabaki behar izan da, jakingo duzuen ez, errekale horre auzoak, 10 urte bete ditu, okupatua izan zenetik, eta ospakizunetan ibili dira asteburu honetan. Kontzertuak egon dira, Belako, Zea Maiz, Merina Gris, Ibelbedi, No Name Tiriki, Kutxaratxas, Kompost, hori dana asteburuan, 10 urte bete dituztelako. Baina badatoze ospakizun gehiago ere, gainera, ez? Hori da, ari nintzen pixka eta aize hartzen, ze begira, errekale horrek 10 urte bete bai, baina gero beste batzuk ere mugimenduan, herri mugimenduan ibilietako beste 5 kolektibok ere bere ospakizunetan ari dira eta egin duten izan da pixkat batu. Batu guztion artean, bete dituzten urteak, eta egin dute olako kanpaina bat deitzen dana 100 urte bakarrik ezin da. 100 urte bakarrik ezin da. Bitu, astelena da goizean goiz bakit. Ez dakit nola zabiltzaten zuek matematiketan. Zeran zabiltzate? Bueno, ni oso gaizki. Ni bai, bitu, benga, saiatuko gara, esan dut, klaro, denon artean, 100 urte bete dituztela. Baina harrapatzen dugun aberremen, goazen kontu kontari. Alabedik 40 bete ditu. 40, wow. Alabedi irratilibrak 40. Gasteizko gaztetxeak 35 urte bete ditu. Auzolana pilotalekuak, hau da Aldezarrean dagoen pilotaleku bat, 15 urte. Eta 10 errekale horrek. 100 urte borobiltzoaz. 100 borobil. Bai, eta Sumendi da Judimendi auzoko gazteen gunea, hori da gazteena, eta 7 urte bete ditu. Bueno, 40, gehi, 35, gehi, 15, gehi, 10, gehi, 7, nik ez dakizen baden, baina... 107. 107. Nik badakit 100 justo borobil ez diesela, baina... Ala eta guztiz ere, leloa primeran jarri dute eta egia da mende bateko borobiltasun horrek ematen zula indarra, ezta? Eta hori da ospatzen ari direna, kolektibo hauek elkarrekin, nolabait asamblada mugimenduari garrantzia ematearen alde, autogestioa eta okupazioa. Eta hortxe dator urriaren 21 izugarrizko jaia. Eta hemen bai daukagu, egitarau oparoa. Aipatuko ditut batzuk, ze asko die. Horri barbara gero tak. Begira, hau esan bezala urrian 21 da, 5 kolektibo hauen ospakizunetan murgilduta, eta DJ Eromena,
dago denetarik, gero puzgarriak eta olako gauzak, sukalde gerrilla oso ondo sukaldatzen dutena, bueno, jateko aukera paregabea, Belen Nevado, hau da, antzerkiaren eskutik ez da, Edurne Azkarate ere izango da gurekin, Miren Narbaiza, ezagutzen dugula, ez? Mise Goitizen ez, Artizao Asoka ongo da bebai, Txan Magoa, eta, bueno, Lesboe Bobe, oiek ez dakit ezagutzen dituzuen. Ba, Lesboe Bobe, ideiarik ez, Hauek. Bueno, humore absurdoa egiten duten Bineska. Bineska oso... Esatute, batos jatorra da bestea zein beste. Ja, igual ez duzuelako ezagutzen bestea. Ezagutzen duzuena, bai, oso jatorra da egia da. Ez, lehenago ezagutzen genuen bestea, ez pentsa. Bueno, ja nastu egin naiz. Oso jatorrak biak, Bueno, ikusiko dugu. Bueno, pues holaxe, eta nik hau dan ekarri dizuet, hola pak handi batean, ospakizunen kontura, ez? Bai alde batetik azokak, bai bestetik herri mugimenduak betetzen dituen 100 urte hauek, eta Gasteizen sekulako jaia ongo dela urrian 21, errekale horren egingo den kontzertu artestenikoen egitarau oparo horretan esan bezala, eta baitu nik, galderatxo bat egin nahi dizuet, baina gero, Goiurik kontatu duenaren arira beste bat sortu zait. Beraz, bia botako izuet, holan turbomixean, ziruelta. Nola ospatzen dituzue zuek ospatu beharreko gauzak, edo gustoko dituzuen gauzak? Nola ospatzen duzue? Nola, zuen ospatzeko modua? Eta bigarrena, zuen bizitzako zein pasarte hartuko zenukete filme baterako? Bionze, ez da gizergatik ospakizunak eman hauen Europe Sleeping Association kantu, ez da gizergatik mugarri, baina mugarri bat izan zen. Bai. Zer ospatzen dugu gu? Nola, ospatzen dezuena, nola ospatzen dezue, zan galdera. Nik orokorrean, hau oso igual tradizional eta euskalduna izango da, baina mai baten inguruan. Jana. Jana eta edana. Bai, afari bat prestatuz. Eta jendea opsikat random gonbia duta. Azkenan, enbeste lagun talde dauzkat hola diferentek, opsikat nastu ez, bai. Eta, bai, jana, txuleta batzuk erre parrilan, eta jan. Nikola egiten dut. Opsikat basikoa da, igual. Ez, nik hoxe esan behar nuen, gauza bakoitza bere erara ospatzen dudala, eta ez dela berdina, urte betetze egun bat ospatzea, edo lagun batzuen ezkontza, edo ez dakit, zerbaiten urte hurrena, baina beti, dena dela arrazoia doa itzakia, beti jan eta edanarekin. Bai, nik uste ere berdina dela Euskal Herrian oso itura oikoa da, ez? Bai, batzuetan jatetxeetan, besteetan kalea, besteetan tabernan, besteetan etxe batean, edo mendian gora piknikarekin, baino janaria ez badago, ez da ospakizun batean. Ja, arrazoi, horretan arintzen pentsatzen ere bai. Bai, eta izan ere beti, ez? Gehatzen zainan norbaitekin zerbait hartuko dugu, zerbait pikatuko dugu, zerbait edango dugu, ez? Beti horren kontura. Hor badago beste. Bai, esan inigo. Ez, bai, gure aizialdi orokorrean oso konsumoaren inguruan antolatzen dugula. Eta ospakizuna bera, ere bai, ez? Eta... Bai, nire alako kontrasenak sortzen dizkit, baina nire olakoa nahi, bai, zerbait hartuko dugu, eta badirudi ez badago taberna bat, edo terraza bat, edo berdin dio kafe bat izan, garagardo bat izan, edo urbotila bat izan, ez badago konsumo bat tarteko ez dugula erlazionatzeko beste alternatibarik bilatzen, ez? Bueno, ospakizunekin ez da inbeste hori, ez? Desberdina da, bai, ospakizunekin akaso desberdina da. Etxean bazkari bat prestatuko dizuet, eta hori izak konsumorako... Ez, bueno, jatea beharrezkoa dugu egia da. Ni lau egun nintzen nire urte betetzea ospatzen. Boa. Zerako dirutza utzi nuen. Naiz eta gero sandwichak nozilakoak izan eta olako gauzak, oso basikoa eta beti markatxuria eta nadezuna, baina lau egun jarraian, hor talde ezberdinekin, eta bakitzu ez hartu nuen, nola ez musika eta karaoke pixkat. Oso ondo, begira, puntatzen zait niri. Aholkuak edo gomendioak edo proposamenak behar ditut, ze 2024an 30 urte egingo ditut, eta ospatu nahi dut, nire 30 urte
urtebetetzea, asko ondo eta pozik ospatu nahi dut, 30 urte direlako eta aurreko urtean enuelako nire urtebetetzea ospatu nahi izan, eta urte gogorra izan dalako, orduan 30 atope, orduan behar ditut proposamenak jakiteko zer egin. Eman musikari, eta Beyoncéren ez pentsatu bitan, Beyoncé. Beyoncé garbi dago. Beyoncé gonbidatuko dut. Bai. Hau ez da Beyoncé, baino Patrice Rushen da, eta besti hau kantutzarra da. Never gonna give you up kantua. Josune Belez Mendizabal, agurtu bartzaitugu. Venga, agurtu, baina beste bat gatu zaizue, Zuen bizitako zein pasarte eramango zenukete zinemetara. Ni nahi baduzuen, jugo naiz, baina erantzuna entzun nahi dut. Eta pentsatzen balin badugu eta urrengoan Josunerekin hitz egiten dugunean... Venga. Bai, ze honek askorak ematen du, Bai. Asteazkenerako gaia Josune. Bale, gogorazi, niri edadeagatik ja gauzak astu egiten zaizkiteta, bale? Bai, Juneri bai, oso gaztea da. Baina, bueno, Beriztaztu zait. Josune Belez Mendizabal, etxeko lanak egingo ditugu eta kontatuko dizugu gure bizitako zein pasarte eramango genuken dokumental batera, datorren asteazkenerako. Oso ondo irukote. Agur. Amabi minutu eguerdiko amaiketarako edo goizeko amaiketarako, ez dakit amaikak eguerdia diren edo goiza diren, goiza izango dira oraindik ez da? Segun eta zurretan jekizaren ja berandu xamar da, gozea pizten zaizu, baina oraindik goiza. Goizeko amaikak eta eguerdiko amabiak, bai, zentzua dauka. Aizue, gu prest gaudela zuekin aurrera egiteko, eta atzo horeretan bizitako kilometroak festaren giro horretan, guztiz barneratzeko aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maite dut bat daukat. Orain? Bai. Ordu hauetan? Bai. Ne. Oraintxe, Julengo Ikoetxeak idatzi digu eta egia da, bera betxestu. Eguerdiko amabik ez duela ezertako balio. Ezertako balio ez duen ordua dela. Nola ezertako balio ez duen ordua dela? Zurutan da, amabik, bate balio ez duen ordua. Ezertako balio ez duen ordua. Bueno, baina badaukazu beste lagun bat esaten duena. Zer du da, amabik, ze ordu ona erentzi bat kobratzeko. Baita ere. Horrelako esaerak dauzkan jendea ere maite dugu eta hori da maite duta. Baina esan da bezala, kilometroen giroan murgilduko gara. Zabaldu duzu bidea, fabrikata etxe artean, iturburua ideak, aro berrien atean. Zure zurrunbiloetan, gazia eta gozoa, gogorarazi diguzu, hor dagoela itxasoa. Beragora nola... Herrioaren Magaleko faktoria, uraren gazi gozoak, gora berek eta zubiek josten duten komunitatea da Herriola. Horrek ondo deskriba dezake hori eta errenteria herria bera. Urtetan, faktoria osatutako herria eta herrioak, ibaiak, erditik gurutzatzen duena. 47 kilometroak jaiaren lelo bihurtu zen duela ia urte bete, eta atzo herrioa lasai bazegoen ere inguruan marea biziak izan ziren. Eguraldia lagun izan zen atzoko festan eta milaka lagunek egin zuten bideia horere eta errenteriara.
Baina festa ospatu alizateko Ibarran testigua hartu zuen Orereta ikastolak duela urtebete, eta Itziar Navarro ikastolako lehendakaria kontatu digu hori. 2023ko kilometroak antolatzeko erabakia orain dela hilabete batzuka hartu genuen, urte eta gehiago. Piskat gogoeta bat egin genuen ikastolan eta ikusi genuen 84an lehenengo aldiz antolatu genuela, 89an bigarren aldiz, eta beraz, 24 urte edo bazirela azkena antolatu genuenetik, eta gaur egun ikastolan dauden familia eta guraso gazte askok batzutela kilometroak barrutik ezagutu, ez? Eta, iruditzen zitzaigun ikastolaren 60. urte urrena une egokia izan zitekela, ikastolarentzat garrantzitsua den jai hau elkarrekin bizitzeko. Eta horregatik animatu ginen kilometroak antolatzera, 2023rako. Eta urte osoan zehar, 3 helburu nagusi izan ditugu. Alde batetik euskara eta euskal kultura erdian jartzea, beste alde batetik gure komunitatea trinkotzea, eta komunitate horren parte geran familiak, ikasleak, ikasleoiak, langileak, bazkideak, eskabat elkarrekin lanean jartzea, eta hirugarrena ikastolak 60 urte bete dituela kontuan hartuta, 60 urte hauetan bidelagun izan ditugunei eskertzea egindako lana edo aitortza bat egitea. Testigua jaso zutenetik aritu dira lanean ikastolako hainbat irakasle, guraso eta inguruko bolondresak. Ekimen txikiak egiten aritu dira urtean zehar, horien artean euskararen aldeko gizakatea Oreretatik Donostiaraino egin zutena, eta Urmoa jaialdia adibidez. Urte osoan zehar herriolaren koordinazioa Naroa Perez irakasleak eraman du, eta atzo kontatu zigun urtea berezia izan dela, intentsua. Izan da oso urte ilusionantea, zirraraz betea, gora bera askorekin, herriolak ditun gora bera guztioekin, gazi gozoekin, tensio baina lasaitasun eta pozuz botetako momentuekin, lan askorekin, baina egia esan esku eta bihotz pila bat inguruan izan dituen urte bat izan da, eta horri eskerri ritxigea gaurko egun arte. Izan da oso urte intensoa, asko ikasi dugun urte bat, elkarrekin bizitu dugun urte bat, eta urte oso esanguratsu bat, nik uste jende askoren bizitzan, ahaztuko ez dugun urte bat. Beti herriola hori gainean eramango dugun urte bat, eta oso urte berezia. Gogoratzen aizu dazkeneko egun hitz bazela, zu eta bioka inpozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitutan alaita zoriontsu zinela. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela. Ez zaudela. Ez zaudela. Ez zaudela. Urteko osoko lan horrek atzoko egunera eraman zuen Orereta ikastola. Fabriken eta auzoen izenak oinarri hartuta 6 gunetan banatu zen herria. Gaietera, lino, esmalteria, zamalbide, herrioa eta herriko enparantza. Goizean goiz eman zioten hasiera egunari Itziar Navarrok, Aizpea Otaegi herriko alkateak eta Inge Mitxelena Orereta ikastolako ikasleak.
Leku honatik herriko enparantzara egin zuten bidea, bertan Herriola abestiarekin marea bizi-bizi hasi zen, eta mareak Linoraino egin zuen bidea. Han Mikel eta Esti Marquez eta Arkaitz Minerrek konplize ditut eta abestia jo zuten, eta erintza dantza taldeak dantzatu. Nabarrok aipatzen zuen garrantzitsua iruditzen zaiela amei haien tokia ematea, eta hori izan zela hildoa. Hori izan hasierako ekitaldiari jarri diogun aria, ama, ama lurra, pixkat herrioa urte osoan boltaka ibili dugun kontzeptua, orduan herrioa, Ainabitarteko eremua eta bar, ama euskara, ikastolaren oinarria eta gaurko festara batu gaituena, eta omendu nahi izan ditugu baita ere ikastolako amak. Ze askotan ikastolako bagida batzordetako zerrendak edo argazkiak edo ekitalditako argazkiak eta ikusten ditugunean, beti ateratzen dira gizonak, eta gero horiek esaten zuten edozein momentutan laneako beti prezeudela emakumeak. Ez orduan gizarteko beste hainbat esparrutan bezala, emakumeen lan isil hori ezkutuan geratu da eta lehenengo plan horretara atera nahi izan dugu. Orain soilik geratzen zait gutazidaz. Hortik aurrera festa giroa nagositu zen herrian, bertako talde ezberdinak ekintzak, tailerrak, ikuskintzunak eta kontzertuak egin zituzten, orduak, edariak eta izozkiak guneetan eta euskara ahoetan ibili zen. Musikari asko hartu zuten parte, horien artean lehen aipatutako Esti Marquezek, kontzertua polita eta berezia izan dela aitortu du. Egia esan oso polita izan da kontzertua. Ez dakit, nik oso pozikatena naiz, hoi esango nuke. Berezia zan, ze neraitak ikasi du ikastolan, Renterik ikastolan, eta Arkaitz Minerrek ere bai, Arkaitz Minerre etorria jotzea, gero Iker Lauroba, Josu Erbeitita Dana Herriainok ere jo dute. Denok, lehenengo banatu dugu bizatitan, lehenengo neraitak abestu ditu bere abesti batzuk, gero nik nere taldeakin, eta gero denok batea. Batzuk jakingo be, baina azal berritzen birain nun neraitakin, erdibana atera genuen diskorrena, eta gero 2022 ja nere bidea hartuet, bakarkako disko bat atera nun, eta ja urte eta piko gindoaztin aita eta biok batea jo gabe, eta polita izan da ez, buelta hori aspaldiko partez, berriz abesti batzuk batea abestu, batea jo, nere talde eta bere taldea bateratu, ezberdina izan da, eta oso polita. Egia esan jendea ere bai oso gustoa ikusten nun bertan, jendea abesten, zure begiek abestu dunen oso emotiboa izan da, ez? Denak abesten, oroitzapenek esnatu naute abestian ere bai, jende asko zeon, lehenago konplizia ditut eta abestia dantzataldeakin abestu dugu baitare, guk abestu dut dantzataldeak dantzain du. Egia esan oso egun polita, oso gorobia izan da kontzertua, eta oso pozik gelditu naiz nik. Gure pozik, hainbat artista eta musikari ikusietan zuteaz, egia da, zure begiek abestu zutenean jendeak, olako abes batza erraldoi batean lagundu zituela Esti eta Mikel, eta beste hainbat musikarik ere jarri zutela plaza, edo jarri zituztela plazak dantzan, eta kantuan, baina kontua kontu eta kantua kantu, goizeko 11 ere baditugu buelta-bueltan, eta bagoaz etenalditxo bat egitera, gure estudio zentraletara, azken ordukoaren bidaia egiteko, hau, segituan lortzen badugu, egoi, ze arazoak dauzkagu, eta konpontzia lortzen dudan. Hore, egoi belategi, segundutxo bat emaiguzu, goizeko 11 eta informazioa, naiz irratiaren estudio zentraletatik. Egunon, egoi? Egunon baita zuei ere, goizeko 11 puntu-puntuan, esan bezala, boletin informatiborako tenorea gurean, eta une honetan oraindik ere, Senperera begira jarraitzen dugu adi-adi, gauaren erdialdetik armatutako gizonezko bat, Senpereko etxe bizitza batean gotortuta dagoelako. Hasieran informazioak nahiko nahasiak izaten ari diren arren, badirudi etxe bizitza horren barruan gizonezkoaren emaztea eta amagin arreba ere badaudela. Departamentuko D307 errepidea itxita dago une honetan, eta Senperera sartu nahi dutenek,
horretarako ezarretako ordezko bidea erabili beharko dute jendarmeriak berak jakitera eman duenez. Tira goizeko 4 aldera inguruan aktibatu da aipatu alertak, gizon armatu bat Senpereko errepide zarra eta Oian Txiki bidearen artean dagoen etxe batean gotortu da Ibarrun auzoan, gendarmeek eta poliziek ingurua itxi dute gertakariaren berri izan ostean. Etxe barruan dauden bi emakumeak antza denez, gizonezkoaren emaztea eta amagin arreba esan bezala, etxeko beste espazio batean hartu dute babes eta etengabeko harremanetan daude telefonoz poliziarekin Pirinio Atlantikoetako prefeturak jakitera eman duenez. Gendarmeriako agente bereziak ere bidali dituzte ingurura etxe bizitzan indarrez sartzea beharrezko balitz. Arretagunetako bat beraz Senperen, bestea Errenteria horretan dugula esango dizuegu 76 urteko gizonezko baten bila dabiltzarako herri horretan. Igande gauetik ezakiten non dagoen eta larrialdietako zerbitzuek bilaketa lanetan jarraitzen dute. Astelen honetako lehen orduan larrialdietako baliabidek atzo desagertutako gizona bilatzeko operatiboari ekin zioten Errenteria eta Pasaiantxo artean. Desagertu zenunean gizonak praka laranjak, kamiseta grisa eta bisera urdina zituen jantzita. Inork desagertutako pertsona hau non egon liteken jakiteko informazio baliagarrerik balu, SOS deiak 112 larrialdi telefonora deitzeko deia zabaldu dute Lakuako segurtasun saietik. Eta politikara begirako azken aipamentxo bizkorra Amparo López Nafarroako herrizengo funtzio publiko eta justizia sailburuak Nafarroako gobernuko bozeramale lan hartuko duelako bere gain. Nafar guztiei zuzendu behar zaien Lópezek euskarazko maila ertaina egia azatuta du foru gobernuak nabarmentzen duenez. Maria Etxibite Nafarroako lehendakariak sinatu du Amparo López bozeramale izendatzeko foru dekretua eta gobernuako batean zehaztu duenez López kontseilariaren profil teknikoa eta politikoa nagusitu da ura hautatzeko garaian, baita Nafarroako aniztasuna landu eta defendatzeko duen bokazio ere. Donostian jaioa zuzenbidean lizentziaduna da López, administrazio publikoko masterra eta mugikortasunaren kudeaketa zein plangintzako gradu ondoko ikasetak egin zituen, eta gainera euskara, frantsesa eta ingeleseko maila ertaina egiaztatuta du Maria Txibiteren gobernuak jakitera ematen duenez. Goizeko 11 eta 2 minutu esatea baitere lasai ditugula Euskal Errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz puntu honetan utziko dugu eta eguerdiko 12 bueltan izango gara informazio gehiagorekin, informazioaren ariaren 2. edizioan, gero arte. Eskerrik asko egoi belatik 11:03 aurrera goaz, 2. kafean. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Bertan, herriko tabernetan, gertatzen ari dena, tristea da benetan. Frustrazioan ere, euskeraz ezin entzun kanta bat bera ere, tradizioa. June Romatet ari zaigu hurbiltzen atzoko horeretako kilometroak jaia. June Romatet eta Piok izan ginen han, lanean, festan, gozatzen, bakoitza gure gauzetan, bata bertako izateak ematen duen ezagutzatik, eta bestea, nire kasuan, bertako ez izateak ematen duen deskubrimendutik, eta gustora ibili ginen. Eta aipatu dugu, duela gutxi entzun dugu Esti Marquez ez, kontzertu berezi izan zen, bere aita Mikelekin berriro elkarrekin aritu zelako bere aitaren, ikasketa herrian esango duguan, ikastolan ikasi zuelako, eta baina momentu gogoangarri asko utzi zituen atzoko kilometroak jai horrek, nik ezin dut esan momentu guztiak ikusi nituenik, leku guztietan ezin da batera egon, baina da programazio musikalak ematen zuela iaia guztia ikusteko, gunetik gune ibiltzeko, eta nire lana atzo neurri batean hori zen, musika talde guztien soinu eta argiztapen ekipoak koordinatzea, eta hantxe bilin gintzen bueltaka, baina egontzan momentu bat ezin mugituta ere geratu ginela gozategi taldearen kontzertua iritsi zenean. Ez da lehenengo aldia, gozategi ikusten dugula, ez da 20. ere izango, asko izan dira, baina atzokoak berriro izan zuen berezitik, eta jendearekin lortu zuten lotura estua, jendea kantu bakoitzaren lehenengo konpas horietan kantuan ikustea, dantzan, oso polita izan zen, eta jendetza bildu zuten bertan eurentzako ere akaso, berezia izango zen, ez dakigu, baina Inigo Goikoetxea taldeko kideak kontatu beharko digu. Egun honetan ongi torri 2. kafera, Inigo. Egunon deneri, egunon Inigo. Bueno. Egia esan, azken urte hauek oso politak izaten ari dira. Izan da pandemiatik atera, eta batean ez dakit, iruditzen zait horre pandemia garaian 12, 13, 14 urte zituzten horiek pandemia garaiatik atera diela,
eta mundua deskubritu dutela. Ze benetan plaza betetzen dute, eta, bueno, edabideetan normala da, baina haze energia sortzen dan plazan. Eta hori, bueno, disfrutatzen ari gara, bai gu, musikari bezala, ze azkenean, egiten duzun lan horri zentzua ematen dio egiten duzun hori, ez? Eta ikusten duzu gaina jende gazte horrek generazio ezberdinak lotzeko gaitasuna ere baduela, ez? Eta aurrekalde hortan generazio gazte hori dituzu, baina atzekaldean beste generazio batzudako jende ez hain gaztea dagoen hori ikusten duzun zein herrifarrak botatzen dituzten, eta egia esan, benetako gozamena da, ze hori, esaten dutena, ez? Lan bat egiten duzu, eta ikusten duzu hor emaitza oso polita, ez? Balore batzuk ikuste dituzu, oso giro jatorra dagoelako benetan, egiten ari garen kontzertu gehienetan. Eta bueno, sentsazioa duzu hori, herri bizi batean bizi garela, oso bide polita egiten ari garela, eta hori, oso gustora. Aizu, aipatu duzuzuk, aurrean kantuan eta erotu beharrean zebiltzan neraben artean, eta batzutan atentzio ere ematen du, bueno, ja bide bat egin dugu nontzago bizitzan ez, ez dakit urte asko dira, gozategiren gaur egungo kantu hit horietako batzuk entzuten genituela batzuk, eta bapaten ikustea 15, 14, 16 urteko gazteak guk duela 20 urte genuen energia berarekin kantatzen ora aurrean kantu berberak berdeskubrimendu horretan, hori oso gauza handia da, eta gurasoak, nik uste haien askotako gurasoak, pixka bat atzerago zeudela, belaunaldiak lotzen behintzat gozategiren arrakasta bera duen euskal talde askorik ez da izango inigo. Ez dakit, enaiz nia profesional hori esateko. Nik esango dut, Inigo, listo, ez dago galderari. Vale, onartzen dut orduan, Inigo. Aizu, atzo... Bai. Herri batek izan dezaken gauzeik handiena, da plaza batean elkartu alizatea generazio ezberdinak, eta ez bakarrik generazio ezberdinak, pertsona izakera ezberdinetako jendeak, ez da, elkartasun horrek ematen dio benetan zerbait berezia eta energia, ez. Guk askotan kalejiraren garaia egisten denean gustatzen zaigu esatea, ez. Nola ze kultura aberatsa daukagun, eta nola euskaldunok badugun dantza bat ondokoari begiratu gabe nordan, ondokoari bai ezker eta bai eskuak luzatzen dizkiogula. Eta elkarrekin kate bat egiten dugula, eta elkarrekin dantzatzeko gaitasuna badaukagula, ez? Eta hori da, ne usten Euskal Festak daukan momenturik indartsuena. Eta ni herri txiki batekoa naiz, ni sakanakoa naiz, Urdiaingoa. Eta hori beti bizi izan dut gure herriko festetan, ez? Eta norbaitek kate hortan parte hartzen duenean, neiko eskusa da, urrengo urte guztian, ondoan dantza egin duzun horrekin, agurra urte osorako hartzen duzu. Eta hori oso polita da. Eta benetan, sortzen den hori, eta gerora zehatzen dana, ondia da eta oso importantea da. Eta hortxe, alde hortatik oso pozik, ez? Iruditzen zaigu oso lan polita egiten ari garela. Sortea daukagu, ez? Sortea. Bai. Hori aipatu zula, oraindik gogoan dut nire lehenengo larrain dantzan norekin egin nuen, eta oraindik txantxak egiten ditugu horrekin. Hoixe. Hori da. Hori da gure kulturak eskaintzen diguna, eta horregatik da, hain importantea, festak, nire ustien festak indartu behar dira, eta benetan horre elkartzen da jendea eta hor sortzen danak horrek energia berezia sortzen du urte guztirako. Orokorrean nik uste dut horrela dela. Inigo, inoiz entzun dizut zuzenean, plazan, esaten herri bati buruz asko esaten duela, herri horrek dantzan nola egiten duen ikusteak. Gozategik, badu, esaldi horrek balioa duen enean antropologiatik zerbait ez, herri baten kohesiotik, loturatik, ez da, ondorioak, baina behintzat lehen analisi bat egiteko gaitasuna plaza bat dantzan ikusten duzuenean. Oso gauza ederra iruditu zitzaidan esaldi hura eta analisi hura, eta ez da atzo plaza nola sentitu zenuten, ze etzen herri bateko plaza, herri handi bateko
herri txiki batean plaza bete zen, Euskal Herri guztitik jendea bertan zegoelako. Ze plaza da, Euskal Herri atzeko kilometrotan? Herri baten plaza da, zalantzi gabe, eta nire ustean esaten duzun, antropologiatik asko dauka. Benetan pensatzen dugu, hainbeste mende bizirik irauteko indarra edo kemena edo dana delakoa izan dan herri batek zergatiare izango duela, ez? Gu pensatzen dugu hemendik kokatuta gauden tokian kokatuta gaudela, hemendik zibilizazio asko eta asko pasatu izan dira. Eta nire ustien Euskaldunok gure senan oso argi daukagu danok ezberdina garela. Eta pertsona batek edo herri batek diferentea dela sentitzen duenean, benetan pentsatzen du ondokotik ikasi dezakela, baina oso modu sanoan ikasi dezakela. Eta horrek egiten duena da zuretik ikasten joan eta evoluzionatzen ikasi. Eta evoluzio hortan ez duzu zurea galtzen. Zurea indartu egiten duzu, baina aurrera egiten duzu herri bezala. Eta gustatzen zaigu gauza hauetaz taldean hitz egitea, eta nik uste dute hor dagoela gure indarra, eta gure kulturak eskaintzen dizkigu ezaugarririk handienak bide hortan jarraitu ahal izateko. Hemendik pasatuko ziren grekoak, hemendik pasatuko ziren erromatarrak, hemendik pasatu da industrializazioa, eta orain gaude teknologiaren zibilizazioetan, ez? Eta nik uste dut hemendik indartuta atera gaitezkela baita ere herri bezala. Eta horrexegatik horrek ematen digu indarra eta festak badu hor bere garrantzia. Nik esan dut, herri txiki bat inork ez ezala gaizki ulertu. Euskal Herria eta Orereta alderatzerakoan herria handia eta herri txiki ari nintzen alderatzen, baina Orereta ez da herri txiki bat, Junek hola begi arraroekin begiratu nabeta. Aizu inigo, agurtzean joate aldera, baina atzo, aspaldi konturatu gara, ez? Frontman kontzeptua gozategin badela zerbait hola lausoa. Asier gozatik ezagutzen dugu, trikitilari, erdian gokatu, kantuan eta kantu sortzaile. Baina urte asko dira, gero eta gehiago esango nuke, kontzertuaren eta publikoaren arteko harreman hori zuk gidatzen duzula eta gainera maixuki gidatzen duzula. Aipatu duzu azken urte hauetan pandemiaz geroztik eta nerabeak, beste gaztaero berri bat duela taldeak. Atzo akaso bereziki gustora sentitu zintugun publikoarekin izan zenuen elkar harreman horretan, egon ziren momentu batzuk uste dut, ohikotik haratago joan zirenek? Galdera batekin erantzungo dizut, Inigo. Atzo bizi genuen hortan bestela nola bizi zaitezke. Galdera horrek erantzun du eta galdera horrek itxiko du elkarrizketa laburra. Aspaldi daukagu pendiente, gozate gitarrak gure bigarren kafera kafe eta guzti ekartzea. Eta ea bengoz egiten dugun, zemen promesak bota eta gabiltzaku. Eta oraindik ez diegu proposamena bota ere egin. Beti ere plazarra da zuekin aritzea, Inigo, eskerrik asko tartetxo honengatik eta egingo dugu proposamen eta gonbidapen hori tinko datozen egun hauetan. Eskerrik asko zuei eta animo bigarren kafe horri. Besarka da bat, agur. Gozategiren kontzertua ordubiak inguru edo amaituko zen eta eguerdi aldera jateko tokiak gainezka zeuden, tabernetatik otorduak etengabe ateratzen ziren. Bertan zebiltzan aurreen batekin hizketan eritu nintzen ni, eta Asua Etxabe gaztetxoak aipatu zidan, lehen handiz ospatzen zituela kilometroak lagun artean. Jungo ginen DJ bulera, egon geha erritikan hasieran goizean zankotan ibili geha, gero buelta bat eman dugu ikusteko ze gauza zeuden, ze postu, esmaltein egon geha, grafitiak zeuden, eta orain hori zen DJ bull, eta gero goazen era etorriko geha, oso ondo pasatzen nahi geha. Gaztetxoenek bazuten haien tokia, zarxiagoek ere haiena bazuten herriola jaian, eta
Izaroa Jerbe dantzariak esan zidan, COVID eta gero berriro ospakizunean parte hartzen zuen lehen aldia zela eta gozatzen ari zela. Ni txikitan ia urtero juten nintzen kilometrotara, gurasoek eraman da. Ikastolako ikasla izan da eta gaina amak ikastola batean gara egin da. Guretzat urteroko plana zen. Eta gero gaztaroan ebaia lagunekin eta ziginen juten, herri. Eta urten horretan izan da, aspaldi jungabe nintzen, baina aurten gogotxu hartu dituen kilometroak eta pozik, giro ona eta ondo. Giroan ibiltzeaz gain zerbaitetan parte hartu duzu? Bai, dantzataldeko parte naiz, dantzataldeko, eta goizean dantzatu ditugu hor pare bat emanaldi. Eta guztora urtean zer hainbat ekimenetan parte hartu dugu kilometro hauen bueltan, eta ondo. Nola ikusi ez du herria orokorrean ze giro dago? Pozgarria daola, gaina gualde hona eta da, orduan jende pila kanpoan ibilita, eta pozgarria daola herria inbizirik eta ikustea. Heldu eta gaztek haien eskaintzak izan zituzten, baita horrek ere. Puzgarriz bete zuten iztietako pasealekua eta korrika eta saltoka ibilizeren egundaka ume, beroaren ondorioz freskatzeko aitzakian edo izozkiak eskuan eta aurpegian zituzten askok goazenen ikuskizunan zehar. Arratsaldea ixteko ordea, dupla taldeak emandako kontzertuak gainezka egin zuen. Aurrak, gazteak eta helduak elkartu ziren bertan, eta Inigo Katzo lortu zuen tartetxo bat taldeko kideekin hitz egiteko. Azken kilometroetako taldea zeate edo, ze pasatzea? Hori emategu ezagit. Joera hori izaten da, bai, gu beti iristen gabiltza, toki guzik iristen. Urten Ibarran jendea topi bilizan, hemen ere bai, ze sentsazio eman dizu eroretak, azken txampa hori ez, eman diozu festari? Ondo, giro polita jendetsua ez? Bai. Egun ona eta... Berua pasa deu, Berua. Bizkat, ez zerritu deu, ondo? Baina ondo, jendea... Oso gustora. Animatuta ibilia, oso gusto. Ze energia ikusi dezue, zartu horeretako publikoak, hemen leku asotako jendea gongo zan, baina nolako izan da jendearen pixkate erreakzioa da zuen ekiko edo? Nik uste gogotxu zebilela, ez? Ondo, bai, eta ikusten da, olako igual festa batian, ez da guk ohituta gaude gauetan jotzen eta ikusten zen igual adin askotako jendia, eta jendia irri barritxu bezala, osea... Igual dupla esagutzen ez den jendea, bai, jende nagusiagoa, jendea... Eta bueno, batzutan igual ez da errezena, ez, hainbeste publikoan zate hor konbizitzea, baina, nik uste lortu dugula. Txukun, indeu. Beno, txigatu diate porei bidean produkzioaketik, badatu zela gauzak ezak izan bat konta daiteken, baina, bazabiltzat ez? Gauzatxoak. Ez ireia dago hain bukatzea estatuan, hain azkeneko bira. Euskal Herri, azkena izan da Euskal Herrian? Artor txurrokin bardegu, bagendoan. Aztokan, eta aztokan durango aztokan egongo gea, datorren urteako tiketak saltzen. Ingo du gira bat, album berria, hori guztia. Gauzatxoak datoz beraz. Gauzatxoak datoz. Hori espero du. Haimota jarraituko duzuen berri zaten. Egunean zehar irriak eta euskara izan ziren nagusi, baina bada zerbait erabat nagusi izan zena. Noski, Herriola bestia. Janus Lesterrek egindako abestiak lortutako ospea izugarria izan zen, eta txoko guztietan entzun ziteken. Abeslariak esan digu oraindik ere unkituta dagoela. Kaixo, zer moduz? Batzok eguna ikaragarria izan zen. Egia esan, horeretara iritsi eta lehenengo momentutik izan genuen harrera bikaina izan zen, eta nik uste dut kontzertuarekin borobildu genuela pixkat atzoko eguna, baina baita urte osoko lana ere bai, ez? Gogoratzen dut, lehen aldiz egin genuen kontaktua horeretako ikastolarekin, gero ere bai maiatzaren 6an aurkeztu genuen Herriola bestia bertan, horeretako festetan ere egon ginen, aina bitarten egon ginen et Inkarnatus orkestarekin ere bai Herriola besten, eta atzokoa izan zen, azken festa ez, guretzat, kriston oparia, Koldo Mitxelena plazan estenatokia jarri eta bertan plaza beteta ikusi eta gure bestiak jotzeko aukera izateagatik, eta oraindik ere unkituta, nik uste dut atzo emozioz betetako eguna izan zela, eta ikustea alde batetik jende guztia topera bestiak dantzatzen eta abesten, eta gure bai, oso konstienteki, ia etxean jokatzen ari ginela, horreta bihurtu delako gure bigarren etxea, horrekin oso eskertuta, emozionatuta, eta eskerritzekin bakarrik bai horeretako ikastolarentzat, eta baita atzo Koldo Mitxelenara hurbildu ziren jende guztiarentzat. Horrekin
aipatuko dizut eta berriro errepikatuko dizut, unkituta eta oso emozionatuta, batzo oso egun borobila izan zelako. Guk aspalditik agendan gorriz markatuta eguna geneukan atzokoa, eta nik uste dut dena bikain atera zela. Euskara marean gora, herriola, kilometroz, kilometro, itxasora. Momentu berezi asko izan ziren atzo June, eta nik gogoan dut bat eta horren inguruan galdetu diogu Jokin Pinatxori, Janus Lesterreko, kide eta liderrari. Ze momentu batean esan zen, unkitu egin nauzue. Dena kantuan sentitu zituen momentu batean, eta pixkat begi gola bustita eta politi izan zen, eta horren inguruan ere galdetu diogu. Bai, atzo, hankek dantza egiteaz gain, sentimenduek ere gorputz osoan zehar egin zuten dantza ez. Ze erdi ohikoa edo bihurtzen ari zaigu kontzertuetan jendeak maitasuna tabu, dab-dab, zu argitan, abestiak, topera dantzatu eta abestea. Baina kontzertu erdialdean badago horrelako geldiune bat, niretzat oso berezia den abesti bat jotzen duguna ez. Osabari idatzitako udazken egunura abestia abesten dugu, eta atzo oso berezia izan zen. Ikusi norako jende pila abesti hori abesten, abestiarekin unkituta ez, nik uste dut bakoitzak pentsatzen duelako burura etortzen zaio pertsona hortan edo egoeraren batean, eta atzo horrelako konexio berezia eta hurbila sentitzeak pila bat unkitu nindun eta kontzertuan esan bezala emozionatuta geratu nintzen. Gero ere taldekide guztiak komentatu genuen eta denak ginen oso emozionatuta, gainera niretzat ere berezia izan zen familia desente nuelako publikoan atzo eta beraiek ere ikusten nituen. Orduan horrekin oso eskertuta eta seguru nago denboran atzea begiratzen dudan egunean kontzertu honekin dudarik gabe gogoratuko naizela bai ni eta baita talde osoa ere bai. Gorriz markatutako egun hau biribila izan zen, antolatzaientzat 1200 bolondres izan ziren lanean eta koordinatzaileak azaldu du. Eguna gora beratsua izan bada ere izugarri polita izan dela. Oraindik gaur lortutako guztiekin 3 proiektu dituzte aurrera begira. Euskararekin lotutako proiektu bat herrian sortu nahi dugu, euskara bultzatzeko eta euskalduntasuna bultzatu eta gazteek euskaraz bizitzeko aukera gehiago izan dezaten, proiektu hori egin nahi dugu. Zubiak eraikiz proiektu horrekin ere aurrera egiteko baliabideak hortan jarri ditugu, eta gure ikurra den baserri hori ere ikusi dugu kilometroak bat auzolanean egiteko gai izan du behala. Gaur 1200 voluntario eduki ditugu hemen, numeroa potentea da. Orduan, baserri auzolanean ez dakigu egiteko gai izango gehan, baina inguruan auzolanean gauza asko egin daitezke, eta baserriari beste merezi duen leku hori emateko gai gehan, urte guztiotan lortu dugunakin eta batez ere gaur lortu dugun horrekin gai gehan, merezi duen fatxada eta barrua eta bihotz hori emateko. Gauden neorzleak nola esan Metak ez dira eraikitzen Milaka emozio eta esperientzia ezberdin izan ziren atzo, nik uste postasuna izan zela nagusi, ni, aipatu bezala bertan izan nintzen, milaka lan ezberdin izan nituen, bai izozkiak, bai, argazkilari lanetan, eta beste hainbat gauza eukin dituen, baina niretzat bai izan zela, hori emozionantea eta unkigarria ikustea herria horrela, nik txikitatik bertan egon nahi nuen, edo beti zen, noiz izango da herrian, kilometroak jakin genuenean aurten izango zela egia da hasiera batean, lan egitea tokatuko zaigu zetorrela burura, baina benetan herria horrela ikustea izugarria izan da, inigo bertan zu ere izan zinen, nolakoa izan zen zuretzat? Oso berezia, oso polita. Horrelako lanek erronka handia suposatzen dute, antolakuntzak badakitzen bate, fronte eta borroka eta lanketa izango zituen, denbora honetan guztian.
kilometroen eredu aldatu da, baina oraindik atzoko eguna bada mugarri oso potolo bat, ez? Atzo antolakuntzako kide batek bukaeran esan zidan esaldi batekin laburtuko dizut. Esan, eskerrik asko denagatik, dena ondo atera da, eta esan zidan, jende normala elkartzen garenean dena oso erresa da. Eta noski, uste dut jende normala garela euskararen inguruan ari garenok, eta atzo hainbat eta hainbat taldeek, denak gauzak errestu nahian, denak festarako prest, zenbat bolondrez ikusi nuen antxe tombola ikusi nituenan, edozein lanetarako prestu den patrulla txiki horiek gauzak eraman bardia mendikara, hemen lagundu barra, hau egin behar da. Zakarra jasotzen, asko zebiltzan. Karpak iriki, karpak itxi, oso eguraldiona izan zen, baina beroare oso gordin izan genuen, eta uste dut, leheno inigo Goikoetxea gozatik kideak esaten zuen bezala, ez? Herri bat dantzan ikusten da nolakoa den, eta auzolanean ere ikusten da herri bat nolakoa den, ez? Eta atzo dantzan eta auzolanean uste dut horeretak gauza ederra egin zuela, eta oso politi izan zen horren zati txiki batean behintzat, parteidere izan eta sentitzea. Niretzat ere hori parte hartzea eta laguntzea izan zen, azkenean, egunaren amaiaren eman zidana, postasun hori behintzat parte hartu nuela eta horrego nintzela, eta ea aurrengo kilometroak non tokatzen diren, aipatuko digute, eta han izango gara behar gaituzten erako. Aurrera goaz bigarren kafean, 11:27 minutu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez, eta gora egiten du. Entzuleari zin egin genion denboraldi hasieran izango zirela aurten bigarren kafearen berrikuntzen artean ordu aldaketaz gain, dagoeneko gainditzen hasia dugun ordu aldaketaz gain, bestelako, tarteka oraindik korapilatzen zaigu guiza baina. Itxeron, benetako ordu aldaketa iristen denean ea nola egokitzen garen. Baina, kontua kontu, nik uste nuen aurten ezken nuen ordu aldaketarik. Ez. Duela lagun batek esan zidan. Ez, aurten ez dagoela, eta seko gonbentzituta. Ez aldute urtero esaten. Bai da, igual da leyendarik mitikoena. Azken hamarkadako mitoa. Aurten ordu aldaketarik ez dela egongo. Handiena? Dekit ba. Batira berrikuntza ordu aldate genuen bigarren kafean, joan gara orkesten kolaboratzaile berriak, Josune Belez Mendizabal, esaterako, ezagutu duzue Arkakuxo ere, oraintxe buruz dendenak ez zaizkite etorriko, baina izan dira, edo izaten ari dira, eta gure kolaboratzaile berrien artean jarraian aurkeztu behar duguna. Nik horrela erdi buruz itzuli dut, nekazaritza eta baso ingeniaria dela bera, baina ez dakit itzulpen zehatza hori den, akaso berak argitzea da onena. Zagutzen duzue, behin gurean bigarren kafean izan genuelako eta ordutik sortutako harreman hartatik, aurtengo demoraldiko fitxaketa. Akaitz Arrasola, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Ingenieritzaren izena zein da?
Baso eta nekazaritza ingenieritza gradu bikoitza. Bueno, nahi zein urruti bili. Itzulpen nahiko... Bai ez, orden aldatu behartzen, bueno, ez dago gaizki. Eta akaitzek hori bili gara azken egunetan, definitu nahien, ez, zein izango den gaia. Bueno, bere espezialitatea, bere arloa zein den ikusita, ikus dezakezuen nekazaritza eta basoa izan daitezkela, baina pixka taratago joan da natura edo, kokatuko dugu sekzio berri honen izenburu bezala, eta gero hortik, adar ezberdinak sortzen joango dira, eta adarretatik zuaitzak eta zuaitzetatik basoak, eta gaur hain zuzen ere basoaren inguruan hitz egin nahi digu, baina basoaren inguruan asko dago hitz egiteko, eta mito batzuk ere akaso erauzteko ere, beraz, hortxe murgilduko gara zuen baimenarekin entzule. Naturaz hitz egingo dugu, orokorrean ulertuta behintzat akait. Bai, hortan saiatuko gea, eta, gaurkoan behintzat, mito batzuk hausten saiatuko gea, eta, jendearen gana gerturatzen, zientzia munduan dabiltzen termino batzuk, jendeak hobeto ulertu dezan inguruan gertatzen dena. Hasteko eta behin, idealena izango zen, bakoitzak etxean daunak kotxen balin badago ez behintzat. Begik istea eta pentsatzea natura... Kontuz, kotxea ez, kotxekoek ez. Lasai, begiratu ingurura, begiak isteko moduan bazareten modu seguruan, hori berma badezakezue jarraitu entzuten. Bestela... Begiak irikita dez pentsa daiteke. Ados, hori da. Ariketa nahiko erresa da. Begiak itxi, alduena behintzat, eta natura bezala ulertzen duguna irudikatzea izango litzateke ariketa. Ziurrenik euskaldun gehienak arizti bat edo pagadi bat irudikatuko genuke, ziurrenik aralar, urbasa edo iratikoa. Eta... Pagadi bat ondo malkartsua, ondo gerizpian dagoena eta ondo ederra, ez? Bai, eta humedadea handiak eta horbelez lepo eta... Bai, nik gala imaginatzen dut, bai. Eta nahi honek hainbat galdera sortzen dizkit. Zergatik irudikatzen dugu natura burua etortze zaigunen baso bat eta ez bardetako basamortua da adibidez? Oso konparazio, bi muturretako konparazioa die, basoa eta bardetako basamortua, baina bardetako basamortua ez da natura? Ziurrenik ez, beste... ziurrenik gaizki pentsatutako beste zerbaitengatik. Natura bizi hori imaginatzen dugulako basoan eta ez basamortuan, eta berdea dela. Eta ziurrenik basamortuan bizitzan mordoa egongo da, baina beste maila batzutan eta beste modu batera akaso guretzatan ikusgarri ez dena edo ez? Hori da, ikusgarria ez dena ez deu kontuan hartzen askotan. Eta gero beste galdera badana, zergatik imaginatzen dugu pagadi bat, arizti bat beste batzuk, eta ez gaztainadi bat, edo beste zuaizti mota bat. Azkenean, oso txertatuta daukeun irudi bada, zer dan basoa, zer dan natura, eta askotan mito batetik dator da, burun sartuta daukeun ideia bat, errealitatetiko batzutan nahiko urruti da ona. Honekin ez dut esan nahi, basoa ez danik ez natura, eta basoa ez danik guk irudikatuta dauki behar deun naturgune bat. Baino basoa, natura ez da basoa bakarrik eta baso guztik ez die natura. Txin, errepikatu hori? Basoa ez da natura, baso guztiak ez die natura, eta natura ez da basoa bakarrik. Lehen esan duen bezala, bardetako basamortua, natura da, baina baso guztiak edo gaur egun jende gehienak baso bezala ulertzen duen guztiak ez die natura. Hor bai mitoa? Ja, bai, hor bigarren zatia ulertzen kostatzen ari gehiago, bai. Baso guztiak ez dira natura. Ez dira natura. Baso askotan ulertze deu arbola batzun multzoa bezala. Eta arbola guztik ez dute baso bat egiten. Ia. Hor ikusten dutzunean arbol lerrokatu lursail bat eta hor, kaso natura badago, baina hori ez da baso bat. Ez da baso bat. Basoak definizioz izan behar du naturala, hau da, bakarrik sortu dana, edo gizakiaren laguntza izan balin badu hasierako faseetan, azken urte luzeetan, bere bide hartu duena, eta gizakiaren inongo
eragozpenik edo inungo laguntzarik ez du nahi izan. Horrek eramaten gaitu etorkizunean akaso landuko dugun beste gai batera, niri asko interesatzen zaidana eta da zer den autoktona eta zer ez, zein diren gure arbolak, gure zuaitzak, zeintzuk ez diren, eta ikusten balin baduzu, baso bat berez lur ontakoa edo lurralde ontakoa ezten espezie batekin, hori baso izan daiteke beraz, baldin eta urtetan bere bidea hartu badu. Ez? Edo ez kostata? Kanpoko espazia balin badat, printzipioz ez. Ez da izango, ados. Hemendik urte ikusiko deu zer dan bertakoa eta zer deztan, baina gaur egun botanikok eta biologok erabiltzen duten definizioetan, bertako espezie ez balin bada, bakarrik azitagoa izan daiteke, baina ez da baso bat. Ados? Orduan, baso batek euki behar dauke naturaltasuna, hau da bakarrik garatu dan multzo bat izan behar du, eta bestaldetik lehenbiziko osagaia izan behar du bertako espeziak. Eta askotan, da, ja utzingo du hau, askotan zuaitzoien azpin beste espezie batzu balin badaude ez dienak bertakok eta naturan espezie printzipalakin lotuta ez da honak balin badie, ez da basoa konsideratzen. Hau da, basoak normalen eukitzen ditu bi parte bezala, azpiko tartea, landaredi anitza egon daitekena, eta gero zuaitzak benetan espezie dominante batekin. Azpiko hortan espezie exotikoak balin badaude, hau da, Euskal Herritiken kanpoa azitza, baina gaur egun gizarkiaren ondorio sartu dienak, hoi normalen ez da baso bezala konsideratzen. Izan daiteke zuaizti bat, izan daiteke balioa handiko zona bat, baino ez da basoa. Beraz, gure inguruan eta entzulea oraintxariko da pentsatzen, berak basotzat duen espazio asko, ez da basoa. Ez da basoa. Eta beste galdera askar bat, eta espezie bertakoekin eta ez bertakoekin, hasiko gara beste momenturen batean, etorkizunean, hartuko dugu tartea, hau luzerako kolaborazioa da, eta baina eukaliptoa ez da bertakoa izango noski. Ez da bertakoa. Pinua? Ez da ere. Ez da ere. Bertakoa ez da Euskal Herrikoa. Hoi da. Guk hemen ezautze duen pinua. Badaude Euskal Herrikoak dien pinu batzuk, Pirineotan, goimenditan, berez azitzen dienak, gizakiaren inungo interventziori gabe. Horrek, orain ulertu dut, horrek erotzen duen pixka bat, esan, hemen Pirinetako puntetan eta... Hoi, pinu horiek, baso ezin deitu, zetik ez die... Multzokatzen, daude bastante aparte, baina gainentzen. Hemen Tolosaldean ikusten deuna, o Gipuzkoan, o Bizkaian ikusten dituen pinu horiek, Kaliforniatik ekarritako pinu bat. Hori da, kapitalismoak ekarritako pinuak dira, paper industriarekin lotuta, ez da, eta... Bale, itxiko dugu espezien atalau, beste batean helduko diogu lasai asko, baina, bueno, basoa eta naturaren arteko harreman horietan genbiltzan, eta pixkat, norantza bikoitz hori aztertzen. Natura bai eta basoa ez, basoa bai eta natura ez, bueno, nola izan daiteken. Ados, hor kokatu. Askotan, eta lehenoko ideiara itzuliz, Euskal Herri Atlantiarrean behintzat, ekosistema natural baten klimax egoera deitzen zaio ekosistema batek garapen gorena iristen danen daun egoerara, normalen Euskal Herri Atlantiarren basoa da. Gehiengoan, badaude leku txiki batzuk, baso batek ezin duna garatu, orduan leku hortan beste formazio bat sortuko litzeke. Baina Euskal Herri Atlantiarraren gehiengoan, basoa da ekosistema batek pentsatu dezaken egoera evoluzionatuena. Inoiz, Andoni Mateo geografoarekin Euskal Herria Atlantikoa zer den klimaren inguruan eta aztertu dugu, baina nik dagoeneko errepasoa behar dut. Pentsatzen dut, Lapurdi, Gipuzkoa eta Bizkaia bai direla atlantiarrak? Bai, eta Nafar iparraldea ere bai, eta Arabako zati batzuk bai, eta normalen iten dana da, irudi imaginario bat, Euskal Herrin oso irreixa daukuna, hasten dela Garobeleko zerratiken, Sierra Salvada, Bizkaiko mutur baten, Gorbeia, Aralar, Urbasa eta Pirineoak. Muga hoi gutxi gora bera da... Handik iparraldera Atlantikoa? Handik iparraldera Atlantikoa eta handi beraldea Mediterranea. Muga hor dago de baita. Gero Atlantiarrea ez dan zonatan gauzak zailagoak diet, orduan basoa de beste moda bat dauka eta beste bateako utziko dugu. Gai hoi. Baino, leheno esan duen bezala, baso Atlantiarra da klimax egoera zona hontan,
Baina egia esan behar dana de baita da, Euskal Herriko txoko guztik izen badutela. Eta izena eukitzeak zerbait esan nahi du. Gaur egungo gizartearentzat izenak ez dauke inungo loturaik, izen asko ez diteo ezautzen da, izen asko galdu die, baina izena balin badu leku batek zerbaiten gati da. Ziurrenik norbai pasazalako. Ta norbai baino gehiago batzuk pasazielako hortiken, eta ziurrenik ustiak eta mota bat emantzalako. Hartzaia, nekazaria edo beste eratakoa. Ordun, hau guztiarekin esan nahi detena da, bai, berez basoak euki beharko genituzke leku hontan, baino gizakiak denbo asko damaki inguru hontan eta erabat eraldatu du ingurunea. Eta lasieran itzein deun basoa zer dan, zer deztan pixkat bueltatuta, adibide bat oso politia izaten dela, ez daukeu aukera ikusteko, baina Pirineotan adibidez dago leku bat, Aztaparreta izena duna, konsideratzen dana Pentsula Iberikoko leku bakarra benetan basoa dana, leku iritsi ezin baten daolako, eta azkenen gizakiak azkeneko 2000 edo 4000 urtetan ezin izan dulako horre iritsi erregulartasun batekin eta ez dulako ingurua eraldatu. Gaur egunde ezin da iritsi, itxita dao, mugatuta dao sarrera eta ikertzaile bakarri sartzea aukea. Baina interneten jartzen balin badezu leku oso politia da ikusteko. Napar Pirineotan da. Irakusen nahi geha. Bai. Ego juri oso azkarra da. Irakusen ari streaming bitartez jarraitzen gaituzten entzat. Beraz, kotxen balin bazoaz, orain ere. Baina entzule soil eta irratiaren entzule behar duen bezalako balin bazara, angorazuek, gero bilaketa hori egin, nola zan, barkatu? Aztaparreta. Eta leku edarra topatuko duzu, bai. Baina, hau internetez ikusi dezakezu ez, bertara, ikerlari espazarete ezin da joan. Ezin da joan. Orten maitatu zuen aspaldi, kotxe gorrikoak ikusi du kaleak gurutzatzen, bihotzak salto egin di. Orduan, pixka labur bilduz, esango genuke, inguru hontan dauden baso deitzen dienak, eta baso kakotxartean erabili beharko genuke, dia gizakiak urte luzez bertako basoak, baso naturalak, eraldatzearen ondorioz lortu duen zuaizti bat edo arboladi bat. Horregatik, normalen biologo eta botanikok erabiltzera bultzatze gaituzten hiztegia ez da basoa, eta ziurrenik pertsona helduekin hitzeiten balin badeu, basoa hitza ez da erabiltzen dutena. Normalen erabiltzen dute zuaiztia edo mendia, eta da arrazoi batengatik basoik ez da olako. Ados. Txematik azten ari garen, Bai. Baina egia da, esaten nahi da bezala, ez? Jende heldua eta, pixkat, igual landa ere mutik gertuago edo bizi izan dena, edo bizi dena. Eta, pentsatzen badezu, basoa baino egia da beste zehaztasun batekin, ez? Hor arizti badago, hor pagadi badago, edo hor dagoena dago, ez? Lehengon, batekin hitzeien nahi nitzen bitarten, kontuatu nitzen, hausnarketa izan zen, ere barnen behakin izketan nahi nitzen, behantzako ez da arbola bat, da aritza bat, opago bat, edo lizar bat, eta gaur egungo gizartearentzat da arbola bat, zuaitz bat, eta jasta. Bai, badakizue hor badagoela anekdota bat, Goiuri nola oso listadan, seguru, jakingo duela, hitzak jartzen niri falta zaizkidan hitzak. Idazle latinoamerikar batek, on batek, esan zuen behin, ez zuela ulertzen, Euskaldunon hizkuntza hau, zuaitzari deitzeko arbola, ez? Arbus edo, latinetik edo datorren hitz bat, erabili behar hori. Eta norbaitek erantzun zion, eta hau, datuak falta zaizkio, norbaitek erantzun zion, euskal imaginario horretan, zuaitzei zuaitz deitzea, naiz eta bagenuen hitz bat zuaitza zela, eta ez arbola, naiz eta arbola erabiltzen genuen, zuaitzei zuaitz deitzea etzela egokia. Zuaitz bakoitzak bere izena zuela, eta horregatik, garai bateko euskaldun medioak eta batez ere hori landare muan eta naturarekin harremanetan bizizenak bazuela, gutxienik 15-20 zuaitzen ezagutza bere inguruko baso edo baso ez diren. Zer datu falta zaizkizu? Idazlearen izena? Borges? Jorge Luis. Ez nintzen ulertzen nahi, ea ari zinen
ez dut aipatu nahi, baina oso famatua da. Ez zitzaidan burura etortzen, eske Vale. Kortazarrekin hasten nun eta Vale. oso ondo. Borges izan zen. Eta nork erantzun zion goratzen duzu? Ze badakit hori berriro ataskatuta nago. Jesus, bai, jaso zula, zein jaso zuen? Ez. Bai, bere blogean publikatu zuen PNV-ko politikari batek, Ana Sagasti. Vale. Eta Ana Sagasti guztet anekdota hori publikatu zula inoiz, baino zein izan zen erantzuna eman ziona, ez daukat bat ere garbi. Kontua da, anekdota horrek pixka bat islatzen dula, ez duk aipatzen dezun hori, zuaitza ez hori... Zuaitzak abizen badauke eta abizen erabiltze deu. Zuaitza gauza oso simplea da. Ta gero, gaiakin ez dauke, anekdota honekin lotura dauke gaiakin baino gehiago, berez gaur egun zuaitza eta arbolan arteko ezberdintasuna, zuaitza da baso baten da ona, hau da, naturalki ate dana, eta arbola bezala erabiltzen dan hitza da gizakiak landatu, erein, mugarratu edo zainketa bat eman dion norbanakoa, esango genuke. Pentsa, Juri, ni konturatzen ari nintzen, akaitzek erabiltzen zuela zuaitza eta arbola modu konstiente batean, baina non ulertzen zergatik edo non. Eta pentsa dut, igual, galdera gehiak egiten ari naiz, kero, saioa bukatzerakoan galdetuko diot. Eta baina ez konturatu naiz ja erantzun diguzula eta ondo dago. Beraz, arbola nolabait gizakiaren eraginpean sortutakoa edo erein edo azilena. Erein landatu edo bakarrik atera baino. Konserbatzen dena edo. Beraz, kimatzen ditugun zuaitzak arbol bilakatzen ditugu. Ados. Joz materigan ikasten. Bai. Gero, gure bizitzetan jende listo ematen dugu. Ze dakigu gauza askotaz, lau anekdota zuek erakusten dizkiguzuenak, baino badirudi asko dakigula. Beraz, ondo, zuaitza eta arbola, basoa eta natura, basoa eta zuaiztia, kontzeptu asko, bai. Orduan, gaiarekin jarratuz, laburpentxo bat dala, naturan eraldaketa baten ondorio sortu dugu guk inguruan daukeuna. Eta gure inguruak sortu gaitugu, hau da, askotan esaten dena, guk kultura bat sortu deu, inguruarekin harreman bat euki deulako, eta inguruarekin daukeun harreman horrek gure kultura sortu du. Beste esaldi liosoitako bat. Bai, baina, hemen antropologia sartzen da pixka jokuan, ez da? Beraz, kulturak eragin du gure baso, zuaiztio darakoetan, baina eurek ere gure kulturan eragina dute. Eta era bat. Gaur egungoan igual zuzenki ez dugu ikusten, baina bai... Bai, eta hiritartasunak eta modernitateak igual pixka urrundu gaituzte hortik, baina aipatzen ari ginen hori bada, ez? Euskaldun batek irudimen kolektiboa. Hori da, irudimen kolektiboaren eragin hori naturak sortu digu, ez? Bai. Eta askotan, hola hitzetxe deunen, gizakiak sortu duen gauz bat bezala gaur egun daukeu mespretsua eragiteko, o mespretsua sortzen digun naturala eztan gauz bat ikuste deunen. Askotan, gizakiak sortu dut, orduan ez du hainbesteko balio eukiko. Eta honekin lotu nahi nun gaurko protagonistan sarrera. Gaurko protagonistak die intsektu saproxilikoak, da hitz bastante potolo bat, nahi desate askotan kostatik ezait. Saproxilikoak. Saproxilikoak, bai. Eta ondorioz, intsektu hauek balio jakin badaukate baso hauetan, baso naturaletan, eta evoluzioaren ondorioz, eta gizakiak ingurunean nola eraldatu duen ikusita, intsektu hauek jakin dute egokitzen gure baso kultural hoietara. Ados, intsektu horiek egokitu dira, eta zer egiten dute, edo zein da beraien funtzioa? Edo... Intsektu hauen funtzioa da, egurrila deskomposatzea, egurrila jaten dute. Guk irudikatuko genuke, benetan, lehenbiziko galdera hoi, benetan ondo erantzungo bagenuke, eta zer dan baso bat, eta zer dan natura galdetzen bali gute, eta erantzuten jakingo bagenu, pentsatuko genuen baso natural bat, dala, adin askotako zuaitzak dauden lekua, zuaitzak daude bizik eta hilda, daude zutik eta eroita, eta askotan esaten dute zaila izango litzekela bertatik ibiltzea. Materia organiko asko daolako. Orduan, materia organiko guzti hau nola baite gaur egun herriko hizkeran konpostatu deitzen dieu. Baina konpostatzea da deskonposatzea. Materia organikoa... Eta visualizatzen dugu mikroorganismo batzuk edo badaudela... Mikroorganismo horiek, eta ez hain mikroak dien batzuk, makroorganismoak, die intsektu hauek. Intsektu hauek
helburua, helburua oso antropozentrista danitza da, baina intsektu hauek dauketen funtzioa da hilda dagoen arbola bat, edo hiltzea ardi joan arbola bat jaten hastea, arbola hau lur bihurtu, eta ondon dauden zuaitzak elikatzeko. Elikatzeko lur hori ontzen dutelako deskomposizioaren bitartez. Hori da. Norbaite pentsalezake baduela lotura honek pipiarekin edo. Bai, pipia baino pixka eta handixogoa die, gero izen batzuk esango ditu, eta oso politia die, oso handik, hola 10 bat, bosto 10 bat zentimetro dauzkea, oso animali bitxiak die. Bai, beraz nahiko intsektu handia da. Bai, eta fijatzen, guain ikusten dituzuenen fijatzen hasten balin bazete, leku batzutan ikusten die. Ui! Ze hona, hemen ari naiz bilaketa egiten. Orduan, gizakiak, natura eta basoak ustiatzen hasten dal momentun, gizakiai etzaio interesatzen materia hildakoa otea. Ezta, egurria etzaio interesatzen. Arbola bat hil aurretik moztu iten du, etxea emateko, o ikatzaiteko, o mila gauzetarako. Eta ondorioz, egurria hau desagertu iten da. Egurria hau desagertzeak eragiten du mikroorganismo eta makroorganismo hauek deskomposatzen zuten egurroi faltatzeak beste bizibide bat bilatu behar izatea. Deskomposatzaile gehienak nahiko espektroalimentazioa handia daukea. Hau da, gauza askotaz elikatzeko aukera daukea. Baina intsektu hauek saprosilikoak dienak oso espektro mugatua daukea. Egurria bakarri jaten dute. Beraz, bizirik dagoen zuaitza ezin dute erasotu edo eluke? Ezin dute erasotu. Ondorioz, gehatzen die pixkat jani gabe. Hau ez damo historiako momentu bat, intsektu hauek jani gabe gehatu ziena. Baina guk ulertzeko bezala da, basoan egurria desagertzetiken gizakiak sortutako ekosistema horietan behaien funtzioa bete ezin zan da, gehatzen die pixkat stand-by deituko litzaioken momentu baten. Eta momentua ulertu behar da Euskal Herriko gizartean egontzan gatazka txiki bat. Oso handia, segun nundik eta zeine kontatzen dizun. Euskal Herrian betidanik egon die ikazkinak, burdinolak, ontziolak, eta beste aldetik egon da hartzaia, unaia edo txerri zaintze zituna, urzaina. Orduan, bi talde hauek oso interes ezberdinak zeuzkean, nola bai esateko. Lehen sektorea eta bigarren sektorearen arteko talka bat edo izango litzateke. Batzu nahi zuten egurra, eraikuntzarako, ikazkintzarako, berdindu zertako, eta beste batzu behar zuten bazka animalientzako. Orduan beti zion gatazka bat. Batzu nahi zuten basoa moztu, eta beste batzu nahi zuten basoa ustiatu. Eta gatazka hontan sortzen da, ziurrenik, euskal kulturak dauken irudi mitifikatunetako bat. Dala zuaitz edo arbola motza. Dala aralarrenda ikusten diteun pago hauek, hola handik, kandela broantza daukeana. Bai, adarrak zabaldu zizienak. Oie die. Zuaitz hauek, eite zituzten, zuek pentsatu behar zuen, zuaitza bat lurretik mozten dezunen, zuaitz batzuk berrizea zitzen hasten die, beste batzuk hiliten die. Baina garrantzitsua da, zuaitz bat da honen lurren paren oso arriskutsua da, zetiken edozein animali etorri daiteke eta janin dezake. Ondorioz, zuk zuaitz bat 2 metrota mozten balin badezu gutxi gora bera, normalizatzen bat 2 metro tarte hortan mozten balin badezu, ganaduak ezin du iritsi leku horta. Eta zuaitz horrek adar berriak botatzen ditu. Eta orduan, zuaitz honen, sistema honen asmaketa izan zen, bi talde sozial hauek, hau da ikazkina, ontziolatakoak eta horiek, eta abeltzainak konpontzeko sortu zuten sistema bat. Hau da, egurra nahi zutenak, egurra lortzen zuten 2 metrotik gora zitzen zen egurrakin, eta bazka nahi zutena behaien ganaduantzako, bazka lortzen zuten 2 metrotatik gora arbolak salbo zeudelako, eta leku hoitan belarra jatea sartzea zeudelako. Ulertu zait? Beraz, kapitalismoak ere sortu ditu gure zuaitzak. Bai, kapitalismoa. Bai, horre etekina lortu behartzan, eta etekin hori optimizatu egin zan. Optimizatu egin behartzan. Era, enuen inoiz pentsatu ez. Bai, ulertu da.
Bai, 2 metrotatik gorako zuaitza edo arbola, abeltzainari 5. 5. Eta ikazkinari 15. Bita esan, gaur egun oso modan dauden kontzeptu batzu die, agrosilvopastoreo, eta die, basoa, nekazaritza eta abeltzaintza leku baten juntatzea, gaur egun dakigulako, sistema horiek askoz biodibersoago, bioanitzago diela. Hau da, biodibertsitate gehiago daukea, animali gehiago daukea, bitxito gehiago dauzkea, eta orduan klima aldaketan aurren askoz erresilientego die, beste hitz oso moderno bat. Baita ere. Nire basoan nauzue, beste burua pasatzen, hemen mugikorrek ez dute, seinalerik errapatzen, ipurtargiek bizirik diraute, targia eman ez ezik, buru argitzen didate, zaila da bida autopatzea, zaila da mapa kokatzea, bidaia zehaztea, eta baita muga pasatzea, baina topatu dut pasea, nire hoe azpian zabaldu zeitatea, eta bete dot ekipajea, edira batean, gertu nazan, mundu berri baten lurraldean. Orduan, pago motz hauek asmatzen dien momentun, o pago aritzak, o gaztainak, o beste dauzin zuaitz mota mozten hasten da momentun, zaurik itxe zaizkie zuaitz hauei. Zauri hauetatik alde batetik sartzen da ura eta bestetik patogenoak. Eta honek esan nahi du usteldura prozesu bat hasten dela. Hau da, gure gaurko protagonistak behartzuten ingurune perfektua. Orduan, zuaitz eta zuaitz motz hauek azkenen daukea funtzio bat, bi talde sozial horiek guztu aukitzeaz aparte, hirugarrengo intsektu saprosilikoak elikatzeko. Orduan, honekin dena esan nahi nuna zen, natura eraldatzen lortu den gauza horrekin de, natura barnean eukitzen jarraitze deu, hau da, biodibertsitate bat mantentzen jarraitu genuen guk eraldatutako zona baten. Eta honekin denakin, momentu bat aiatzea, gaur egun dala, pago hauek, aritza hauek, gaztaina hauek ustiatzeari uzten dieu, eta ondorioz, intsektu saprofilikoak gehatzen die, jangabe ez daukealako pago motzaik, eta jangabe ez daukealako egurrilik, zedik gaur egun basoik ez da existitzen. Eta daude egoera oso larri baten, inoiz baino larriago daude. Eta entzulea pentsatuko du, bueno, eta insektu horiek, egurra jateko beharrezko izan daitezke, oso ondo, egurrilik ez dago, ze bestelako funtziorik dute ba? Intsektu, gu pentsatu behar dugu, naturan alimani balin badao, zeo zerren gati da. Zeo dauka, ez egin behar badu funtzio bat. Eta intsektu hauek egurra jaten dute, egurra jatea garrantzitsua da, zetik egurra ez balin bada deskomposatzen pilatu iten da, eta arazo bat izatea iritsi daiteke, eta beste aldetiken da kate trofikoan bajuena daon elikagaietako bat. Orduan, gaineti dauzken txori, hegazti, ugaztun eta beste hainbat animalik bea eta zelikatzen die. Eta bukatzeko ja, intsektu hauek momentu bat aiatu zen, hain egoera larrian zeudenak, saiatu zien hainbat gobernuta legedi baten sartzen intsektu hauek babesteko. Eta legedi hauetan bultzatzen dana da, eta gaur egun Gipuzkoako eta Gipuzkoako aldundia, Bizkaikoa, Arabakoa de bai eta Nafarrokoa de bai adibidez, dabiltza lanetan garaibateko kultura zahar hori, hau da, zuaitzak moztearen kultura zahar hori berreskuratzeko, intsektu hauek berreskuratu eta indartzeko asmoarekin. Orduan, hemen ikusten da berrize garaibateko kultura horren jakintza gorde beharroi, etorkizunerako oso baliagarria delako azkenen ingurun zeuken bioaniztasun guztioi ezinbesteakoa delako. Eta Euskal Herri mailan, torkin ja bukatzen dut, Euskal Herri mailan 4 intsektu saprosiliko topatu diena Rosalia alpina, Lucanus cervus, Osmoderma eremita eta Cerambis cerdo. Eta intsektu hauek, lehen esan duen bezala die bastante intsektu handik, 5-10 zentimetro tarte hortan ibiltzeie, batzuk antena oso luze dauzke, orduan oso handik emateue, eta izenatan fijatze balin bazeate, Lucanus cervus, cervus de oreña, Cerambis cerdo, cerdo de baita dauzkelako agin oso handi batzuk bezala,
Eta orduan, pues, nik honekin azpimarratu nahi nuna da, hasi gean ibilbide txiki hortan, basoaren garrantzia, zer dan basoa, ze ulertze deun baso bezala, gizarte bezala, eta zer dan berez eta ze balio natural dauzken, naizta oso basoa ez izan gure ingurun daukuna. Eguerdeko 12 gain ditugu eta agurtu behar dugu gaurko saioa ere, entzule, pagoaz bihar arte, ondo izan. Keep calm and bigarren kafea.